prozesu bat amaitutzat ematen duzu, horrela esan duzu, nik uste prozesua asko zeluzeagoa dela, egila da, egin dara lan bat, eta horren emaitza gaur hemen aurkezten dela, baina danoak igu prozesua benetan luzea daukagula eta bide luzea daukagula horretik. Azken finean, marrastu dezue, o marrastu dugu danon artian, gunka aportazio txikia atzuk egin ditugu, egin duen einean, hau danon artian egiteko gauza da dako, base nolako Donostia nahi dugu etorkizunean. Noire margotu indeu, Donosti bat, eta amestu indeu, Donosti bat, nik urte batzutara egila gauzatzen eko egukena. Eta esaten dut ametsa, ametsa darako azken finean pertsonak ilusionatzeko balio duten, balio duen gauza, ez? Nik uste, zeo zer behar balima deo, badaukau, gehiago behar da, ilusioa da. Ilusioa lan egiteko eta ilusioa jende gehiago erakartzeko eta jende gehiago inplikatzeko Donosti berri hau eraikitzeko garaian. Jendea behar dugu ilusionatuta eta jendea behar dugu lana egiteko. Eta ametsak egila bihurtzeko, dano dakiu, bide bat egin behar dela eta egiten ari gara eta egingo dugu eta garbi daukagu elkarrekin egingo dugula. Batzuei, baurpegi ematea tokatuko zaie, eta beste batzuei, motorrak behotu, eta benetan lana egitea tokatuko zaie. Guk, danok, kolektibokin egiten dugulako lana, taldean pentsatzen dugulako, eta gutako inor, hemen ez dago inor, etekin pertsonala ateratzeko asmoarekin. Hemen gaude, herriarekin konpromiso bat daukagulako. Eta horretarako politika indar dara, noski politika indar dara. Baina ez gara politikariak, politika egiten dugun herritarra gara. Eta esaten dugunean, denon artean egin behar dugula, esaten dut bidea ez da hasiera orain, ez da hasiera orain gara lagurte, bidea luzea da, aspaldikoa, eta gogoratu nahi ditut, bide horretan batzuk kartzela joan behar izan dutela, kartzelan daudela, precisamente lan hau gurekin, elkarrekin, egin nahi izan dutelako, egin dutelako asko, eta nahi ditugu hemen berriz gurekin jarraitzeko lan hau egiten. Beraz, benetan, txalo bat ere izako. Eta ametsak, ba, egia bihurtzeko, nik uste, bi gauza oso importante izaten dira da. Bata, lan egiteko gogua, eta benetan, benetan, lan egiteko gogoa badaukagula, hemen gauden guzti badaukagu, eta Donostia askok eta askok badute. Soberan daukagula esango nuke. Eta bigarrena, egia bihurtzeko amesten deun Donosti hori, ni uste, gero eta jende gehiago behar dugula gurekin. Gure lana beti ireki izan behar dula. Kontutan hartu behar da, jende asko eta asko dagoela prest gurekin bidaia hau egiteko. EH Bildu aipatzen danean, askok esaten dute ba, lau alderdien batuka eta badala, hoi soilik, eta garbi eduki behar dugu EH Bildu hori baino askoz gehiago dela. Bat, gehi bat, gehi bat, gehi bat, ez da lau, hoi matematikoak esango dute, baina gu batuketa hori bidetketa batean bihurtu behar dugu. Hamaika pertsona ezberdinez eta hamaika kolorez osatutako frente bat egituratuz. Eta benetan, pentsatzen, eta pentsatzen dugu, klabea hor dagoela. Eta horretan jardun behar dugu, egunero lana egiten dugunean. Zabaldu ezagun gure lana, erakarri ezagun jende gehiago, bete dezagun ilusioz eta kolorez, Donostiko kale eta auzo guztiak. Eta eskaini izaiogun, nahi duen guztiari, borrokarako eta lanerako espazio bat. Langileen eskuin alde daudenak, emakumeen eskuin alde daudenak, gazte mugimenduak, ekologistak, herri mugimenduak, Euskal Herrien alde daudenak, giza eskubide edo herri eskubideen alde daudenei. Azken finean, gizarte justuago bai, bat nahi duten guztiek, bere lekua auki behar dute gure artean, eta guk lekua egin behar diegu. EH Bildu, tresna bat izan behar du guzti hauentzat. Beraz, ateak irekin behar dira, lan egin eskalean, auzoan, lantegian, eskolan, unibertsitatean, kultura arloan, danetan, baina garbi
edukiz, helburua dela, gero eta jende gehiago erakartzea gure proiektu honetara. Hemen jartzen dugu, hiri bizia, eta guk hiri herri biziak deritugu. Aniztasuna, feminismoa, giza eta herri eskubide oro defendatuko dituen hiri eta herriak deritugu. Euskaldunak, ekonomia, sistema honi buelta emateko gaitasuna izango duen hiria eta herria. Eta honen alde lana egiteak, banik ustez pertsonak ere bete egiten ditula. Eta lanean aitzen gehanien horlako proiektu batian, ustez dano sentitzen gehala pertsona osoagoa bezala. Eta hori oso importantea da. Eta lana hogeiteak guan, kontraesanak bizi izan behar ditugu, noski. Eta askotan lana doble indian izaten dugu, beste atzuk egiten dutena baino, ez da inportan. Eta gainetatik, denetatik entzun behar izaten dugu, baina beti aurrera egin behar dugu. Margotu dugun hiri hori, da gure eguren muga eta bidea markatuta daukagu. Eta bidearekin, hau beti gustatzea izatea, gaur esan beharko, Bidea normalian gozada bada. Beti jartzen digute, bidaetzen digunean, noa jun behar deun, eta gua da muga, eritxi behar deun, eta, bueno, bai, egila da, guke jarri ditugu muga batzu, eta nora bidea markatuta dago, eta aduntza jun behar deun, eta ara eritxi behar deun. Baina bidaia disfrutatu behar da. Bidean gauza asko daude, urratza asko ematen dira, txikia baldin maila ere, ni uste gomendio bat, gozatu dezagun benetan, ematen ditugun urratz guztiak, eta gozatu dezagun bidia, elkarrekin. Gaurkoa beste urratz bada, gure etorkizuneko Donostia margotzen nahi alako, amesten nahi alako, denon artean egiten nahi alako, urratz bat, egiten nahian bidai honetan. Gozatu dezagun. Eta beste batzuei, baitzaile gustatzen egiten nahiana, eta normala da, ezke guztiz normala da. Konturatzen hasia daude gainean, gure apustua ez dara broma bat, ez dara ametxetan gelituko dan gauza bat, benetan ari garela, eta konturatu dira, gai gera da egiteko. Gai gehala aurre egiteko, eta urduri jartzen dira. Benetan urduri jartzen dira, eta gu berriz gaude, lasai. Lasai, baina lasaiago, gure bidaia disfrutatzen. Eta hau benetan, da beste klabe bat lortu behar ditugun guztiak. Donostian, ari gara demostratzen, denen artean, gauzak beste modu batera egin daitezkela. Eta, igual, arrotasun puntu batekin, baina nik uste, danon artean, historia egiten egia da. Eta posible dela, esaten egia da, beste herri eta hiriei. Esan ziguten bakarri gaudela, esaten digute unero bakarri gaudela, eta nik esango nizokia kasurik ez egiteko, nik uste gero eta herritar gero daudela, ilusionatuta eta amesten dutela guk izinatu duen Donosti honekin, eta peak nik uste eharki asko dakitela. Ez gaude bakarrik, asko gehalako. Eta esango nuke, gauza xelebria gertatzen egia da, hiri eta Euskal Herri honetan, eta beste nartian da, daukagun diskurtsoa kopiatzen nahi diala beste batzuk ere gauza askotan eta askotan. Ejemploak asko daude baino, bi hiru hitzak aipatu nahi ditut. Sekula baino gehiago hitz egiten dute parte hartzeaz. Denek, lan nahi dira, el no va más de la participación. Denek dute ekonomia suspertzeko momentutan pertsona erdigune eta gaina kontuatzen dira politika sozialak uztartu behar diala ekonomia suspertzeko planetan berdin-berdin zepila dialako oso importantea. Denek esaten dizkiguten gauza asko, guk esan ditugunak hilebete, urtebete lehenugu. Hori bai, gero etxai inporta, hiri hau, por ejemplo, lau busketan banatzea, auzo eta herri guztien iritzaren aurka. Hoi etxai inporta. Etxai inporta, laguntza sozialak murriztea egunero egiten duten politikan. Edo etxai inporta, eskuineko politika fiskalak egitea, zerbitzu publikoen kontra, edo kutxa privatizatzea. Gauza bat diskurtsoa, beste bat praktika. Eta horrek bereizten gaitu, zeikuk, benetan barrutik izaten dugu, sinisten dugulako eta gauzatzen egia lako. Eta beraiek dute diskurtso kutxa.
boto batzuk bilatzeko diskurtso bat, besteik ez, beraiek despatxotan erabakitzen dute, be diskurtsoak handaltzen dituzte, eta guk kalean jorratzen ditugu, herritarrekin jorratzen ditugu. Hortxe, diferentzia. Gu aurrera zeitu behar deo, zeitzen ari gea, sendo, lotzari gabe, kikildu gabe, beraien irainak eta gezurren aurrean irrifartxu, beti irrifartxu, batzutan farra gara batzuk gertatzen zaizkigu, aurreko ostegun ere estagin pleno ikusi zen dute, baina entzuten dezunean egin deun gauza bakarra izan da da, ba, bertso ikastaroa bizitarientzako, bidei batzuk antolatu patinetean ikeldua behiak ikusteko, ba, bueno, irrifartxua ja aguantatzen, farra gara ez egiteko, errespetua ere badaukagulako, eta kur horretan bintzat, primerakoa gira eta errespetuz jokatuko dugu geho ere. Hori bai, irrifartxu bai, baina salatu beharrekoak ere bai, eta asko ditugu salatzeko, eta ozen salatu behar dira, eta horretan ere ari gera. Bueno, bukatza nikoa, poliki, nik uste tezan bakarri, bueno, ba, aurrera, danoi, animoak gora eta bihotza gora, gogoratu, ateak irekit eduki behar ditugula, beti, borroka eta gizarte hobe bat egin nahi duten guztiei lekua egiteko. Hor dago lako bakoa, eta poliki, erekiko dugu, nahi dugun Donostia, eta erekiko dugu, nahi dugun Euskal Herria. Danok, elkarrekin. Gora Euskal Herria Bildu, eta gora Donostia.